esan eta egin, alez. Durangora etorri zara, Lanberriarekin eta Estrainako Zeleberria gainera. Bai, alantxe da. Gogotxu ukidot idazteko eta bagabikak aukeri emondozte liburu atateko eta, aprobetxa behin dugu, ez? Gogoa zukatzun orduan eleberri baterako. Bai, idei helendik jatorten da, aprobetxa behin dute aukeri, baina zut, martxan parenaz eta, aukeri egon dalez bat ala dugu. Eta zer kontatzen da, nola definituko zenduke esan eta egin? Igual berak tituluak esaten da moduen, ez da, esan eta egin. Liburu esan egin emanengo labena eta egin jot, eta, barruen gertatzen da nabe, esan egin da eta egin da, azken batean, ez? Eta zein zuzenduta dago, alez? Ez teko adinik, ez teko komplejurik, da liburu bete nahiko leune, erraz irakurtekoa, eta pretentzio larrei barik, dozein euskaldun berrik irakurteko moduko liburu da, ez?